www.bizkotxa.info. Tu bizerrendetan egon alizateko, euskarakoan eta gaztelaniakoan. Aurreko neurri hori diskriminatzailea da. Azterketa egin alizateko, guri behartzen gaituzte egitera bi hizkuntzatan nahi baldin badugu prestatu hori bi gaztelanio, bueno, euskal adarrerako eta erdal adarrerako. Orduan guri hori iruditzen daigu injustizia handia dela, zen gau, denok dakigu gaztelaniaz denok dakigula eta orduan pues beste erkidego batzuetan gertatzen bezala, pues Katalunia, Balear uhartetan eta Euskal Erkidegoan eta Galizian ere bai, pues hor azterketa bat egiten dute eta gero erakusten dute bere titulua eta joan daite aurkeztu daitezke bere burua batean edo bestean, baina azterketa bat da eta ez bi hemen bezala. Eta orduan orain arte gaina egin UPNek beti egin duena izan da pagatzea egun berean eta ordu berean bi azterketak. Orduan horrek esan nahi dut behartuta geundela aurkeztera gure burua batean edo bestean. Orduan claro, pues guretzat hori injustizia handia da. Zerrenda bakarrak esan nahi du eta beste tokietan ere horrela izango da, pues aurkezten denak bere merituen arabera, berak egindako lanaren eta indarraren arabera eta aleginaren arabera lortu ahal izango duela edo ez, lanpostu bat besterik, ez? Orduan euskalduna den batek euskaraz dakielako, baina baita ere beste edozein hizkuntza jakin dezakeen arabera oposaketa hoietara aurkezteko aukera baldin badu, ba zerrenda bakarrean joan beharko luke. Naturaltasunez. Bueno, lotsagarria da, hori da, beste toki batzutan segregazioa deitzen diote. Osea, egoera ez normal batean, pues horrelako gauzak gertatzen dira, eta hori da daukaguna. Zonifikazioa, zerrenda bikoitzak, aurreskoleak ezin ditugu euskaraz izan, eta horrelako kontuak pues horren ondorio dira. Zokoratzen gaituzte eta baztertuak gaude, euskaraz hitz egiteagatik eta jakiteagatik, ez? Aukera berdinak izan beharrean lanpostu bat lortzeko, ba nolabait aukera hori kentzen zaigu eta derrigortua gaude bakar-bakarrik ba dereduan lan egitera, ez? Orduan ba bueno, hori diskriminazio bat da. Ez dugu eskubidea nolabait lan egiteko nahi dugun eredu linguistikoan euskaldunak izateagatik. Bi azterketa eginen balira, pues lan bikoitza. Esan nahi dut guk gure kasuan euskaraz lan egin nahi badugu eta programazio bat euskaraz prestatu badugu, baita gaitegia ere, orain dena hori guztia itzuli beharko genuke, gazteleraz aurkeztu, gazteleraz egin eta lan bikoitza. Benetan nahi duguna da eta baldintza berdinak izan ditzagun egun bakarra eta zerrenda bakarra. Larun batean hori da pixka bat hori euskalgintza osoak bai deitu du euskararen aldeko bultzada bat emateko, pues orain gauden importante momentu importante honetan. Eta guk ere noski baietz, horrean egongo gara.